Konturatu da zara, azken aldian albuko mutik ez dela agertu hemendik? Ez esan oso altu, bestela laste etorriko dira. Kanguren gaina bigarren mailako hori gainditu eta 14 kilometro. Ene, gatza falta da. Zu, albuko eskatu gatza pur bat. Joe, barriro. Bat boste, albuko mutil ganorabakoak direla. Ba oraintxe ikusiko dute. Zer nahi duzu? Ba duzu egatzapur bat guri emoteko lan. Ba, ze kasualitatea. Ni ere zuen ganan entorren gatza eskatzera. Zer eman dizute? Bai, gatza.